Bueno, saien ez da, baina momentuik eta honen indana bai bentsat. Bera hor goxan da, eta hor goxan euteko zeo zehatxik da. Egiz esan partido busti gixe aurrera etaten, eta bai atzin eta aurrin oso sendo ikusten da Atletico Madrid. Bai, guk hasieratik dana eman berdau, ezin genke detaile txikisak eta danak hartu berdau kontutan. Aztia zitxera eta zentrata domekako partidurako ezin asku faio bat peskapa. Bueno, bai, jugadore handi bat eta ratxan da. Eta, horrek urtime batu zelako partiduk eman eta bai, Eurokopan pertsona batea oso kontutan ibili berdana. Baina, atzanin guk kontutan hartzeko jugadore bata, baina beste amarre bari, Atletico Madrid. Orduan esatetzu detaile guztik hartu berdu kontutan. Hori partiduro nahi zu gelitze utzin, baina batzutan ez da pasaten. Ongun alegin guztien biko hori utzin gelditzeko. Atletico Madridek oso inar handi xauke batez begoxan, ez bakarri Falcao, baizik eta bandetatik eta pilo bat zentro ataten dabe, eta aukera asko ataten dabe. Orduan zentzu guztietan ibilibikoa kontuz. Nik nahiko tranquil guztion ere buru, baina, bai ikusileke, bai, holan, ez da, segun gero gauza puntualak azte hartzezu, igual gauza batzutan hobetu zeinke, baina, bai ikusilot nore buru, ni neu seguru sentiuna eta guztua. Baina gero, bai ikusi zeinke, detaile batzuk, hobetu zeinkenak, eta beste batzuk, ondora zenak. Orduan beti behatu berdi partido guztik eta etxezun gauzak ondo eta etxezunak txarto, horrengokun mejoratea. Ni ez eskatzen behar gizton partidu erosenien nahi dago. Baina nahi duzan, ni egunerokotasunin taldea aurrea eruti, horrez da beste lehiak. Eta ni personalki gauzak ondo urteten batzu, baina nik ez dut eskatzen baina ni nahi dago bagarrik orokortasunin taldi ondo doti, eta joatzen dugu amaikekak, kompetitibuk izati eta resultau gatati, atzaren importantiera, nara.